Gaueko 10 pronostikoak hautsiz 22-20 irabazi dio Unai Lasok Jokin Altunari Iruñeako Nafarro Arena pilotalekuan jokatutako lauterdiko San Fermin torneoaren finala. Aipatu moduan favorito zen Jokin Altuna, favorito zen amezketako aurrelaria, baina Unai Lasok irabazi egin dio 22-20. Haze partida ikusi dugun goitik beherakoa eta kiroluneako gaurko bideo honetan badugu zer iruzkin du. Uztailak 7, San Fermin eguna, Iruñean egun handia, egun handiena, urteko egun handiena da hau, eta hurrengo 9 egunak, hurrengo 9 egunak esango dugu, sekulakoak izango dira, ikeragarriak izango dira Iruñe aldean, eta hemen ere pilotarekin, San Ferminetako eta Iruñeko pilotarekin bat egingo dugu ohiko moduan, eta lehenengoa izan zenuten igandean, kasu honetan B-serieko binakako txapelketako aurre kanporaketen inguruan hitz egin genuen, bi partiden analisia egin genuen, gaur lauterdiko honen analisia egingo dugu, eta honen ostean, binakako San Fermin torneoaren muinean sartu behar dugu, jada A-seriekoa ere, gaur hasiko baita. Kontua kontu, haze partida ikusi dugun. Gogoratuko dugu, Unai Lasok, Jokin Altunak Javi Zabalari irabazi ziola Donostiako Atano 3. pilotalekuan, eta Unai Lasok berriz Jon Ander Peñari. Jokin Altunak komeria gehiago izan zituen Javi Zabala mendean hartzeko, 22 eta 17 irabazi zion amezketako aurrelariak, eta apur bat errazago edo erosotasun handiagoarekin irabazi zion Unai Lasok Jon Ander Peñari, kasu honetan 22 eta 6. Biakala ere gaurko partida honetara sasoi betean iritsi dira, eta hasieratik erakutsi dute. Erritmo itogarrian hasi dira, gogoratuko dugu Jokin Altunaren botillero Gorka Altuna lehengusua izan dela, Unai Lasoren botillero Jon Mari Ezkurrena lagun eta atzelari handia, epaileak Elizainzin eta Okariz, eta partida hasiera gogorra baino gogorragoa, baina egia da partida hasiera horretan Unai Lasok arrisku sensazio handiagoa eman duela. Jokin Altuna apur bat lotuta ikusi dugu bizi ari zela, ikusi dugu defentsan ere egoki ari zela, baina Unai Lasori pilota gehiegi eskura botaz, eta Unai Laso gehixeago asmatzen ikusi dugu, eta gainera altzuenean Jokin Altuna mugitzen, aurrekoan sakearekin sekulakoak eta bi egin zizkion Jon Ander Peñari, asko arriskatu zuen hainbatetan, gaurkoan ez du halakorik egin, esango nuke horre partida erdialdean edo sakeren bat zabalera egin duela, baina gainontzean ez du sakea nahasi. Ikusi du Jokin Altunari mine egiteko ezkerrorman sartu beharra zeukala pilota, eta alaxe egin du, eta alaxe lortu ditu hainbatean tanto batzuk. Jokin ere asmatzen ikusi du hainbatetan, baina opari gehixeago egiten. Horren ondorioz, 12 eta 10 iritsi dira lehen etenaldira, biak ala biak nekatuta, etzen harritzekoa, erritmo bizian, erritmo itogarrian jokatu gaitituzte tantoak, elkar gainera asko mugitu dute alde batera, bestera, behar bada Unai Lasok teknikoki eta ezker gantxoarekin gehiago asmatu du, gainera Unai Laso normalean boleaz eta ez du askotan ikusten, eta gaurkoan beste tamaino gehixeago sartzen ikusi dugu, eta horrekin ere mine egin dio Altunari, eta Jokin Altuna berean altzuenean abaguneak baliatzen, baina partida oso berdinduta, edozeinen aldera erorzitekeela ikusi da, bigarren zatian baina, eta hemen etorri da partidaren gakoetako bat, edo partidaren une kritikoetako bat, non Unai Laso ies egin duen. Gehiago izan da, bigarren zatian Jokin Altunak ez du nola jokatu jakin, ez ditu hainbat pilota defenditu, eta Unai Lasok sekulako bigarren zati hasiera egin du, hor gantxoarekin asmatuz, min eginez, baina norbait baldin badago halako testu inguru batean, halako egoera batean, Nafarro Arena, 3.100 pertsona, dena goraino beteta, norbait baldin badago testu inguru horretan partidari buelta eman eta berriro ere partidan sartzeko, hori
Jokin Altuna da. Hori Jokin Altuna da, hori ukaezina da, erabat ukaezina, eta gaurkoan ere hori erakutsi du amezketakoak. Nola eman dion buelta norgehiagokari. Ikeragarria izan da, ikeragarria. Sakearekin asmatu du, batez ere, Unai Lasor txakalaldi batean izan da, gainera ikusi dugu, bi pilotariak aulkian eseri direnean nola izotza edo urotza jarri dieten, urotzeko poltsak jarri dizkiete lepoan, beharrezkoak, gaurko beroari aurre egiteko, eta naiz eta Xabier Euskitze bera pilotalekuan zen, eta berak esan du hori, non pilotalekuan ez zuela inbesterainoko beroa egiten behar bada, baina bero apur bat eta pilotariek pulsazioak, intensitatea, esfortzua, hori pilotariek egin duten hori guztia kontuan izanik, funtsezkoa zen pilotariek hori edukitze ezinbestekoa, eta eduki dute, eta aurrera jarraitu dute, eta hor Jokin Altuna izan da asmatu duena, 18 eta 17 aurretik jartzea lortu du, 16 eta 10rekoari buelta eman ostean, eta bazirudien azken zati horretara, Jokin, bai fisikoki eta bai mentalki ere osoago iritsia zela, osoago zegoela, baina ez da halakorik gertatu. 17 zioa zela, ara non, aurretik Jokin Altunak egindakoa, Unai Lasok egin du. Eta nola egin gainera. Eta nola egin. Hori izan dagakoa. Eta nola egin. Jokinek pilota batzuk utxe egin ditu, eta egia da, une batzuetan, beste zenbaitetan, baino gehixeago utxe egin duela, baina azken zati horretan Jokin Altuna jada erabat gorantza zetorrela, Unai Lasok gelditzen jakindu. Ikeragarria izan da, azken zati hori, Unaiek ze defentsa erakutsi duen hainbat tantotan, beti bat gehiago jotzera behartu du, baina Unai Lasok esango nuke bai Jakaren aurka, bai aurrekoan Peñaren aurka, eta bai gaur Altunaren aurka egin duen defentsako lana ikusgarria, ezin hobea izan da Unai Lasok egin duen defentsako lana. Benetan ikeragarria, hanka horiek nola mugitu kantxaren alde batetik bestera aurkarian mugitzen zaituenean, nola mugitu ala ere pilota ongi jarri zure buruari denbora eman, ikeragarria benetan, Unai Lasok azken zatian erakutsi duen defentsa. Eta hain handi batean, tantoa gogortu duenean eta apur bat Jokin Altuna ere nekatu denean, Unai Lasok hobeto asmatu du, osoago iritsi da, tanto amaiera horietara, eta azkenerako 22 eta 20 irabaztea lortu du. Bai, 22 eta 20 bai, eta defentsarena ere aipatu du. Baina, azken tantoan eduki duen defentsa, benetan, beldurtzeko modukoa izan da azken tantoan Unai Lasok erakutsi duen defentsa. Ikeragarria izan da azken tantoan Unai Lasok erakutsi duen defentsa. Hor, Jokin Altunaren hormabiko hori nola eraman, baina ez eraman bakarrik, gero Jokinek kantxa osoa zuenean, zeinen azkar itzuli den kantxara, kantxatik atera duenean, zeinen azkar itzuli den, eta gainera tantoa berak egin du Jokinek azkenerako nekearen poderioz ezpaitu frontisean jartzerik izan azken pilota hori, ikeragarria, ikusgarria gaur Unai Lasok egin duen partida, baita Jokin Altunak ere zenbaitunetan, goi mailako norgehiagoka ikusi dugu, eta azken zatian une erabakigarrian Unai Lasok iritsi da hobeto, freskoago, gehiago asmatu du, eta ondorioz, merezimendu osoz, bere lehen San Fermin torneoko lauterdiko txapela eskuratu du, nafar batentzat gauza gutxi izango dira bereziagoak, Iruñean, Nafarroarenan, 3.100 zaleren aurrean, Unai Lasok ziur aski ahaztuko ez duen eguna gaurkoa, eta nik uste Unai Lasok ez,
baina pilotazaleak ere ez duela ahaztuko. Goi mailako partida ikusi baitugu, eta erakutsi dutelako beste behin ere Altunak eta Lasok eurak mendean hartzea ez dela bat ere gauza erraza. Hori erakutsi dute gaurkoan, orain gainera biek aukera izango dute berriro ere ondorengo egunetan Larriteko giroaz gozatzeko, eta batetik Altuna Martijarekin izango da, Lasok Iztuetarekin jokatuko du, ongi ezagutzen dituzten bi atzelari gainera, biek ala biek, eta Laister, une batetik bestera grabatuko du pronostiko hori, baina hauek ere kontuan hartzeko bikotea izango dira. Beraz, 22 eta 20, Lasok 22, Altunak 20, Nafarroarenan Unai Laso 4-erdiko San Fermin torneoko txapeldun.